gurian. Jode, txori bat. Oinen estiloa, naska. Kontexu. Egunon Euskal Herria eta mundua. Zelan zauzie? Kaixo, oso no. Estamos. Sorpresa. Agochas. Y aparezco a tu lado. Etorri naz ni urteak pasetan, barikuen etorri nintzen, eta hemen hau, Leioan, Guztiok zoriontzeko mendipuntan. Julene. Zoriontzeko Julene. Bai, Eskerrik asko. komentarioetan jarri. Hori. Primer patito. Hori da. urte. Se acerca la vejez. Bueno, Pixkanaka. Bai, esateko da, deko gure inkorporazio barri bet, oin aldozko zue ikusi. Gure bozo ikusi, bestela, klak, amata mobile eta bakarrik entzun. Eta hori. Gaur, gauza misteriotsuak kontatuko ditugu. Euskal Herriko krimenak eta munduko beste zenbait kasu. tantan. Tantan. Spooky. Spooky season. Hartu oguz munduko kasu misteriotsuak edo krimenak edo lango gauza turbulentoak eta gero Euskal Herrire etorriz, Euskal Herriko zenbait historio paranormalak ez. Hori da. Ze aukeratu hau gaie? Bueno, Ointxe dagoelako en plan, guri-gurien, en plan, Morboso garako bai, true crime eta honi Hori da. dana. Bai, zorezko buma auki dute true Bai. crimeek. bai, egia esan nahiz asko erakartzen, Olako Ez. dokumentariak eta hola, kostaiten zaizkit. Baina, bueno, badaude batzu diela osonak. Bai. Ointxe ipinidea, en plan, hau abokatue Beatriz de Vicente, bakizuen ordan. Ni idea. Ez. Bueno, Zein da? da abokatu bat, eta ointxe hasi daiten podcast bat, en plan, agertu zan estirando el txiklen. Vale, bai. Ba hori, da super ona. Bai, no? Bai, Zeldaka krimenen inguruan? bai, Mhm. bai. Crims Da- da famatua, no? Be bai, Egia. be bai, Handik katalana, bai. Oso ondo daue. Ikusiot Rosa Peralena, Ah, bai. dala temporada 0 ipinten da Netflixek, baina zi da, en plan, 3. izango basa moduen. Graba zaurien dana, eta gero zaurien Rosa Peralena, baina ipini zaurien lehenengoa. Ez dakit, vale. ez dakit. Osa, entzia, kapitulo bakotxa, krimen bat. Ja. Eta oso ondo. Vale, norra hasiko da. Goiatz. Venga. Venga. A ber, nik ekarri dizuet, kasu bat, 80. hamarkadakoa, estatu batutan. Orduan, aurkitzen ga Kalifornian. Konkretamente, Riverside herrian, bale? Eta protagonista, Gloria Martínez. Emakume bat, katalogatzen dutela bere lagunek oso emakumea laia, gozoa, oso lagunen laguna, Bai. etzekan ezer raro, ni nada. Kontua dagun batean, 1984ko otsailean 19 atxaldeko zortziak eta laurdenetan importante Ni ordua. más ni menos. Ez, eta laurden, 15. Juten da ospitalea, porque aurkitzen da oso gaizki. Aha. No? Eta ordun iristen da ambulantzian, bere bikoteak intala, eta aurkitzen da oso gaizki, daka izerdia, mareoa, eta batez ere daka takikardiak. Osa, dijoa bihotza oso azkar. Bai. No? Orduan, iristen dira eta pasatiote urgentziatik ja sala batea. Eta orduan horrik uste dute, bai dakar arnazait hartzeko arazoak eta hola, eta como que ja badijoa, osea, eta orduan, ite detena da, ez da zer barra. Eta zeiteit, que se nos va. Osa, zortziak eta laurden gutxitan ja. Se nos va. Itxun. Eta orduan, naizioten desfibratorakin Bai. bihotza. Ez da zer barra. Barkatu. Ni naiz mediko, bale? Baina naiz hilo de Bai, 1, 2, bai, 3. bai. Eta orduan, irikizioten alkandora eta ikusten zuten zekala azala oso brillante. Ah. Tipo, krema bat ematezunean olio bat Bai. dakazu oso brillante, horrela. Eta orduan, eta aparte ere, sumatu zuten, gaizki usaitzen zuen tipak. Uf, En plan, azaratikan usteltuta. usaitxarra bezala zegoen. Esan zuten, Matarratasa. konkretamente zekala, Ja. olorra ajo afrutado. Ui, Yo no sé colores, ese. Zenazka. A mí ningún ajo me ha olido a frutas, pero bueno. Eta orduan, raro zen. Eta orduan, momentu hortan, ez dakiz tubo sartu bertzen da gotikan o zerbait, eta gotikan ere usaioiz atatzen zegoen, en plan, bastante raro. Eta orduan, momentu hortan, atenditzen naizen erizaina desmaiatzen da. ui,
se ba. Eta justo, ez dut, zerbait da gaizki pasatzen, porque ondokoa ere gaizki hasten da sentitzen. Osea, 3 zeuden eta 3ak gaizki hasten da sentitzen, bat badijua, bestia mareoak eta hola. Orduan ja zerbait erraro zen, igual nesko horre batzekan virus bat o zerbait. Orduan hasten dia ebakuatzen ospitale guztia. Dena kanpoa. Kanpoa, no, parkina. Cuarentena. Imaginatu, otxaila batean, Kaliforniak ez du, iten asko ez dara, baina otxaila batean, zu, hanka otxila, esgintze batekin olako zerbait, parkin batea joten. Freskura, Bai, al aire. A la luz de la luna. Orduan, denak atatu dituzte, eta karo, zu, guatu, bere gizona hortzegon, osaetzen nahi entatzen ez zer, eta plan mundu guzti bakota, baina bere emaztetzen atatzen. Eta orduan, momentu hortan, jastenia preokupatzen eta itiote analitika bat. Eta atatzi odora, gloriai, eta bota ekin dutela eta ikustute odolandakala partikula txurila bezala. Ui. Raro. Ja. Total. Azkenean, emakumea 8 eta 45, behatzela orten gutxitan, hiliten da, Gloria. De repente ja badijua. Eta orduan gizantze, como, ze pasan hemen? Porque inorketu zer ulertzen. Orduan, bueno, ja esango temendikan, ez dago erantzunikan. Osa, da caso sin resolver. Eta zertan gauza txuri hori? Orduan, batzu daude como 3 teoria. Lehenengoa da, esan barra dago Gloriak kantzerra zekala. Vale, orduan igual izan daiteke, gizonak hiltotzen. Ai, Julen. Izan daiteke. Bueno, 4 teoria daude, orduan. Vale, esan. Lehenengoa da, berak hartzen zuen X gaixotasunen botiken gatikan, partikula nahastu eta gaizki, baina, karo, gero bestia ere bada izan daiteke, azkenean zu ikustezu zure langilea mediku bezala erizaina eta desplomatzen ari diat ez zu zer ulertzen. Eta orduan hasten zera entrando en paniko bezala eta zu hortako ikasita zaude, baina momentu hortan ez dakigu nola jokatuko nuken ez dara. Orduan hasten da mundu guztia entrando en paniko eta gola, eta horrek adibidez ez luke esplikatuko zekan usaioi ez dara. Eta beste teoria bat da, nola, minbizia zekan, ez dut zen minbizia, baina minbizia bat zekan, bale? Nahiko raro, ze emakume zituen 31 urte. Gaztea. Bai, hori da. Orduan, erabiltzen zuen krema bat. Osea, ez, aurkitu zuten, ze hau itxizen kasua, no? Eta orduan, urteetan jundia ikertzen tola aparte beste enpresak eta hola. Orduan, bat, aurkitu, intute zuten, ezakizu enpresak, proba batzuk, eta aurkitu zuten, badagola krema bat, erabiltzen dola X komponente, fabriketan tola erabiltzen da komponente hori, eta orduan krema horrek ditzu mina lasaitu bezala. Eta orduan, krema hori nasten dezunean oksigenoarekin, zera jarri zuten maskara supongo, nastezunean sortzen partikula txuri batzuk, da ateazienak odolan. Eta horrekin, no se, bueno, X opori hil zan. Bai. Baina inorketak izan, peñoi bakatu zuten Kaliforniako ospitale guzti bat, gau 45 minututan. Ez ordu erdian. Ke fuerte. Eta hori noiz ez zantzan. Daro, eta malau. Ez da inbeste. Ez. Eta bakizu haber produktua retiratu duten. Baina hori ez da erantzun finala ez dara. Ze batzu jarraitu eta pentsatzen izan zela por pura casualidad. Plan, atake bat ezela, urduri dasuna batek antagola. No sé. Zuek zaustazute izan zala. Hori esan dagoena, baiatzek ez krema eta gero beste bat, eta danan naztu, eta plaust. Bai, nio raro izan zen, porque gero ero usaitxara ugitzea, eta hola. Nik ezen imaginatu, bere... Bueno, jagongo zan uste aldute barrutik. Ja. En plan... En las últimas. Esatute gaina bere... Karo, familiako batzuk ez du minio, neskore krema hori etzun erabiltzen gura labako gure aizpakta karo batzuk ez dute, baina igual familiako asko ketzuten ez egiten kantzera zekala, ja. Orduan, igual zerbait resiente izango zen, orduan ez egiten, orduan igual zure ere esatizut nik krema gire ez erabiltzen, baina bai asen ez erabiltzen hasi. Ez zitu zer kontatu, porque da simplemente krema bat eta jazta. Eta ez aurkitzea zian ez esan nahi ez. Pero bueno, raro. Familiak uste bai denuntziatu zula, porque de repente hiltzen emakumea. Denuntziatu hospitalera. Bai. Hospitalari edo porque bertako nonori. Hospitala bai eukizutun urte bat zulenago como fugas de gas eta hola. Eta beste teoria bat aztu intzait. Beste teoria bat zegoen zela hospitale hortan igual
drogak intaola iziela jolasten. Bo, Venga. venga, Breaking Bad. Kerrule. Eta orduan, drogakin nastuzela boltxa, eta ezak izan jaktatu zetutela taula. Ba, Total, emakume gaixoa hilintzen. bueno, Eta inorketak izan. bueno. Gaixoa. Ez baret ondo esplikatu barkatu, Eske, Bueno, inok ez da biakin gaur ikasu, uste dut. Ezagutzen zenuten? Ez, Nik bez. nik ez. Zukain geru, zekarri oso. Nik egarri zut bat nahiko ez dagoena, baina niri iruditzen zait dela azken urteko krimen onena, dela Gypsy Rose Blanchardena, dela, Bestak izein dan. Ez, segur esan atziztu legoa. Joukin ikintzuna seria, no? Joukin? Zeinekin? Joukin ez da Joukin deitzen. Ah, bai, Mi bai, primero ama eso. eta labana, eta... Bai. Bale, Hori. bai. Hori, Etxe esa bai, gauza da, bere amak, Didi Blanchardek, esatez zion behin da berez gaixo zegoela, mentalki zegoela, en las últimas, eta bazitun urteak baino gutxiago zitula. Eta orduan, klaro, pues Gypsy Rose Blanchard honek dena sinisteztun, zaztura amak esaten mun baizu diabetesa dakazula. Ba, bai, haukingo zu. Bai, no te queda otra. Eta orduan, pues ja, 19 urte zitunean Gypsy Rosek, sartu zan en un portal de citas katolikoenak. Eta ezagutuztuen, tipoa deitzuztena Nicolas Godillon. Bale. Eta zegoen, bueno, locamente enamorada, zegoen perdida. Amak esatezio momentu horretan zezkala 15 urte, berak emeretzi zezkanean. Osa, imaginatu Ostras. perkala. Eta orduan, pues hain ondo eramantzan Nicolas honekin, 2015ko ekainan 14an, tipo honek bere ama hil egin zula, eta hil eta gero bortxatu egin zuen bere gorpua. Ostia, niko hienekin. Mutilen amak. Ez, Gypsy Roseen ama hil egin zuen, Bai, bale. Alaba Novioak. esan ziolako. Bai. hori da. Ze Gero konturatu bortxatu zen zuen. alaba, pues ez zerbait gaizki zegoela. Eta zelan Eta- konturatzen da? En plan, ama da belela gezurra Ze, izaten. adibidez jut ez da medikura, eta medikoak esateztion hartu behar ez du pestakit, Coca-Colita dat. Eta honek esateztion ez dindet, diabetesa daka. Eta medikoak esateztion gauza batzuk ez dakaztu diabetesa. Ah, Eta orduan, klaro, pues sin más. Eta matez izkio nahi beste medikamentu hortzak eta erori zitzaizkiola, eta hola, eta horren nahi dazka en plan, nola esatea. implanteak. Kukide. Bai. Bai. Eta hori, eta orduan gizona dago bizitza osorako kartzelean, eta Gypsy Rosek zezkan 8 urte kartzelean, eta atera zan, aurten atera da, no? Bai. Eta orduan, gauza da Gypsy kartzelan, zezkalen plan maitaleak. Eta orduan jasotze zituen karta pilo bat. Eta orduan, mutilakin ja moztu egintzun kartzelera sartu zianean. Eta orduan, zegoen, Ryan Scott deitzezan, mutil bat edo gizton bat, bialtze zizkiola kartak, tipa hauztan irakaslea. Ez dakit Michiganen edola. Eta, gauza da, aldi berean ebaiztekala beste maitale bat, zala, Ken Urker deitzezana. Eta honek bialtze zizkionen plan gutuna kartzelera. Eta orduan, Ken Urker honekin ezkondu egin behar zan, baina eman zion kriston plantoi azkenen momentuan. Eta orduan esan zuen zen godet, pues bestearekin, Ryan Scottekin. Clavo, Claro que sí. saca otro clavo. Claro, baietz. Eta orduan, pues Ryanekin juntzan pixkat por despetxo, eta kartzeletik ateratzerakoan ezkondu egin ziren. Pero ikusiztun gauzak ez zuela oso ondo funtzionatzen. Eta orduan utzi egin zuen, dibortziatu egin zen, eta orduan, orain dago Ryanekin, bueltatu egin da, utzi zielako, Lehenengoakin? bai, plantoia mantzionakin, eta orain ume bat eukiko du. Aurdun dago, eire Qué goztun bideo bat. fuerte. Ryan bazegin beste tipoan existentzia. Bai. Eta alare itzulin da bere. Oi. Nik uste hor dagoela, pixkat, Kuku. bai, gizon horiek dakatela, Bueno, eta bera be ondo ez dau. ez, baina A hori ver. Gazu trauma bat nahiko jakina. erraldoia. Ez, baina esan en plan, alabak planeau zauela hilketa guztie, eta palabarse las manos, Segur hiliotzen nobioak amari. Oso ondatea ez da jo, porque Bai. ontsi bertan, Ostia, nik eske uste 8 millonaria urte ez bakarrik. dagoela. Raro iten zaiz 8 urte bakarrike. Ja, Da 8 urte etxe 2015an izan zen. madre mia. Osa, baina hori, Ere zu bazea hori planeatu ezuna? Eske zuzea Claro. horren burua? Claro, karo, baina ez dozu inezebez. hori. Horregatik sartu zioten 8 urte, Konplize edo. hori. Baina konplitxe bazara, ez da, en plan, indosunean bardine. Nik uste hemen baietz. Estatu batutan ez da ulertzen. La pela. Dauden Basikamente. bezala ez dakit. Bai. Eta hori, nik uste gizton horiek bai daudela, pixkat, Bai, sartzeko, bai. ala Lopez Iborroka daude oso gaizki. Baina, bueno.
Kuriosoa. Bai. Bueno, Atatzun, Kim Kardashian egin ere etzen egon? Kim Kardashian neken egontan. bueno, hori da Kitty horreko Nopen. guztietan. Bai. Kim Kardashian hartuta, nik ekarri otzuet Menendezeko kasua. Ostia. Anaien kasua. Ointxe jakingo zuet danak, indalako lan famatu ez, atara da Netflixek dokumentala eta seria, baina bueno, ibindeko kontekstu baten dala nahiko jebie. Ze ondino ez dakiri, en plan, zer pasau zan benetan. Hemen protagonista dire Jose Menendez, dala aite, Kitty Menendez, dala ama, eta anai biek, Erik eta Lail. Mexikarrako laztian? Aitez Perutik uste dut etorri zirela edo ez da zer. Ba, aite joan zan Perutik edo botata edo gerra bat edo ez da ze kontekstu histerikotan joan zan, eta joan zan estatu batuetara. Eta, ba, bizi ziren Beverly Hillsean, oso prestigioso leku baten, Hostia, bai. dirudune, no seke, vale. Umeak ziren nahiko mimauak, pijoak, prepotenteak, dana. Bai. Eta egun batean, ba, polizieri heltzen jako dei bat. Eta zan, Lail Menendez esaten, ba, etxera heldu direla, eta bere gurasoak topau hori hilzela, hilde. Baina hilde era makabro baten. Ikusi zure seria? Ez. Ah, bale. Bueno, masakrauta. Osa, autopsia inzan, eta aitak haukin zaben burua destrozauta, amak be eskubarik, dana txarto. Sokorro. Bai, gero ikusi izan autopsian ama egon zala erdi bizirik lurretik olan, bueltau ziren eta errematau zaurien ama. Bale, ze pasau zan? Ba, honik joan dizien psikologo batera, tal, horan ganetik apur bete. Eta psikologoak aukin zauzen grabaute Saioak. saioak, bai. Eta saioetan esaten zaurien, bai, aurik hil dauriela aurin gurasoak. Claro. Kago, psikologoa bezala. Bai, Bai. Hori kontatzen bait. totalmente. Interneten ipinten dau. Epaiketan, Lail eta Erikek argudiatu zuten bere burua defendatzeko jardun zutela, aita hainbat urtez, abusu fisikoa eta sexualak egin ondoren. Defentzak argudiatu zuen trauma krisi psikologiko batera eraman zituela anaiak. Bale, simaz. Eta kartxela zigorra zeharri zieten baldintzanpen askatasuna lortzeko aukerarik gabe. Bale. Eta hau zan, en plan, kasuet dalako nahiko arraroa. Gurasoak hildako momentuen, hasi ziren, en plan, ikusten bozu zure gurasoak hilde eta tal, pues hauz aburret depresibo. Ba horik hasi ziren, en plan, erentzi guztie gaztetan. En plan, erosten Porsche pillo bat, hoteletan, tal. Baina ben kartzaletik ateratakoa, no? Ez, harin jau. Ah, bale. Egon zirenan, en plan, topetan ziren aurik, edo beste batzuk, edo tal. Eta orduen ziren nahiko sospetxosoak. Claro. Bueno, bai, ikusi zaurien grabaketetan eta hori zirela aurik, eta sartu zauri izan kartzelean. Eta zaurien esan esebez, hori abusu psikologiko, osea, sexualana, bez psikologikoana, bez esebez. Eta sartu zen kartzelera, eta abogatua, neska ez dakizeran ditzen zan, baina ezaben, en plan, oso papel garrantzitsua. Eta pasau ziren ez dakizen beti hilabete, eta lehenengo juizioan galdetu zienean, ba, segaitik hildo zuen gurasoak, hor hasi ziren esaten, ba, jasau zauriela abusu sexualak, psikologikoak, en plan, ikusten bauzue serie, kontenten dauriz gauze batzuk, en plan, de Ondo dago seria, lokura. bai. Bai. Gero igual da dokumentala igual da hobeto segartan dire aurik, berbaz, tal, no seke. Doentzen bat urte azkate. 50, horin zaurien, 18 eta 20 urtegaz. Batek 18 eta besteak 20. Claro, ez dauz evidentzirik bez pruebarik hori pasau zala abusuena. Barkatu, oain dituzte 56 urte. Jesus. 78 dira. Bai. Osa, oain daude barruan. Bai, baina ontsi zabaldu da, Kim Kardashianek ez dakizei, bere aita zan abokatua edo, eta justo egon zan momentu berean, en plan, juizioetan, eta holan, eta zaitu zauen kasu, eta horregaitik gure dagoen sartu, ez dakize bat gure dagoen sartu, bea, bueno. Kine ze pintartzu? Jo que se... Kim? Azkenean atara zauen, porque Ja, hori realitian dut, penkau zauen. Ah, egia da, bai. Así que ez dakitan ofiziala. Osa, ikasten ibila. Nukin ez esango. Nik esango nuke Zuzen titulua aparitu diotela ez. Edo erosi Erosia. dauberak edo, bueno. Bai. Bueno, gauza da, en plan, abusu psikologikoa eta honik, ba, umeak egon ziren bildurtute bezala. Bai. Orduen, petxetan zaurien, gurasoan artean, planeau zauriela,
anai bieri hiltea. Hostia. Orduen, antes de que les maten, les matamos nosotros. Claro. Ta, erosi zarezan bi eskopeta, eta pum-pum. Eta hori izan zen, orduen, bai indauri krimen bat, baina ontxe proba behar da, en plan, san, Ja. defentsa... Ja. A ver, que una cosa no quita la otra. Ez. Osea, zara mimaua, dekozu dirue, hartu dirue eta pirau. Ja, hori Etxetik. da. Edo inzio zer. Buf, nireko uste hor paper fuerte dakatela sortu, bortxaketak eta dena. Horrek traumatu barezu eta muitu barezu burua modu batea. Ja, baina gauza da, ez dakirila Ez dan defendatzen, egi edo eh? ez. Ja. Egin ziola hoia eta. Hori. Bueno, A ber, egia ze- izatekotan nik hor uste paper garrantzitsua dakala, porque ez dakizun lagun zizun burua umuia izan da eta hoi pasatzea. Pero... Ja, baina ez da de- justifikazio no, bat no, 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 hilteko. no. No, Ez da ja. justifikazio. Justifikatzen aiztea. Isildengo nez. Zizakit. Atako gehan mendekanta direktita kartzelera, Soto el Bueno, eta nahiko papel psikologikoa inzaurien, en plan, hori zuk hilten dozu, eta ja, zure gurasak hilda segiduen, prepareta zu papel bat, polizieri deituten, negarrez, en plan, hilda horiez nire gurasoak. Ja. Hortik ja, azten zara, en plan, aktuazio bat iten. Bai. Gero zer da egita zerrez? Ba, ez dakigu. Eta hori, zabaldu da barriro juizioa, ba hori, ez alako, en plan, ez ebez gelditu, klaru, edo, jo que Zera, sé. kartzela eta ya está. Bai, Qué fuerte. Qué fuerte. bai. Eta hori, baldozo ikusi seria, edo dokumentala, edo beba edo primean beste bat igual. Iruditzen nahiko kurioso nola hauek taleno bai Gypsy Rose honek oain dagaten kriston dirutza. Osa, kartzelean egongo dira, baina kriston dirutza dakate dokumentala guai esker. Seguro zehozera Baina hori di- Hauek ere? Nik esango nuke baietz. Osa, ze Bai. kaso hain mediatikoak eta bain Kim Kardashian nebel maitu defendatuta ez dakitze. En plan, igual irudi mediatikoa erabiltzen da horrelako edo. Hori. Hombre, irudia argita horri jarri da Gypsyn alde eta, eta nahien alde. Baina nik Así uste que- Gypsy bai dagoela. Jendia Hombre, badago Gypsy Gypsyn dago. alde. Denak aman kontra juntzien. Ja. Gilberto ez dakete, bueno. Hombre, bai, baina ez tozue uste alabak en plan, garatuko dauela bere aman gaixotasun bardine. Ai, Ja, zer igual beldurra. bai, muntxau zen bai proxy. Igual bai. Baina mesedez. Gaixo. Bueno, nondik datorra mana? Ja, ez Igual da dakit. genetikoa edo, jo que se. Imaginatu, Hostia, claro, da ordun. Socorro, osea. Contagion Umea- laugarren temporadan komentatuko dugu. Uie. Ez, umeak karreko dugunera. Gonbidatu ez dela. Bale, eta oin hasiko gara Euskal Herriko zenbait historia paranormal. Goiatzek ekarri eskule. Bueno, hiru ekarritut. Eske, bilatzen hasi naiz eta egia esan ez ditut asko aurkitu eta aurkitutenak ere ez daitu iturria zeiten, bale? Osea, betetik arata ditut, baina ez dakit iturri honek fidagartasuna zenbatako den, bale? Bueno, Eta ez dakit hau egiten pasoen. Baina, bueno, erreguzek izan badut Pentsako gu hemen baietz, txisme. bai. Así que, hemen ekartzen dut hiru txisme. Lehenbiziko da itziarreko kurbako emakumea. Osea, la niña de la kurba. bai. Berdina, pasatzen. Esango dugu pasatzela. Pasatzen. Itziarreko kurban. Bai. Parea jaba juten zen bere kotxean eta aurkitu zen emakume bat. Eta sartu zen, eta rato batean buia intzun emakumea, giratu zuten atzea eta jentzun emakumea. Ui, Bueno, Doña Gloria paseo bat emate. Un poco desubicada. Eta jaz, hori da izte. ba, no indagues, pa que vas a indagar? Inorge hori agartu jaki, igual bai. Ez dut bakarrik pareja horri. Ah, bueno. Pasa bazpada. Pasako gara gu. Gu pasako gara. Frogak ikarriko ditugu. Bai, hartuko Hori da. dugu ketxua bizkarrean, eta venga. Urrengo denbora dilako ja, Hori da. konprobauta. Kontexi ibiltaria. Vale, bigarra da Villabuenan, Araban, esango nuke Villabuena ditzen da, ditxin, konprobatingo dut, porque berezen bai, Bai. Araban, vale? Da, herri bat, dagola bertan, indiano jauregia. Ere ikizela 1608 baita zuparra ingen. Porque dena iruditu zaitain, fantasia eta da, 30 minutuak kotxez. Baina, bueno, barkatu bai. Jauregi bat. Jauregi hortan, entzuten dira soinuak, eskaleran, vale? Pero en plan, soinu fuerteak, norbait ibiltzen nahiko bezera. Ez dut da, bestako den, nun txakurrak eta denak gelitzen diren en plan, norbait egongo bazen bezala Bai. ateratzeko prest edo, Bai. nola jartzen dira prest ja, ba hola, txakurrak eta denak gehatzen diela. Eta soinu horiek, en plan, entzuten da como
hola. Efectos especiales. Vale. Norbait ibiltzen bezala. Eta espektroi edo gauza hori gelditzen da bitrina baten aurrian. Bitrina hortan dago soldadu baten uniformea. Gare bateko soldadu baten uniformea, koronel batena. Bai. Koronel hori ilomentzen Baionan, baina inoiz familiak, jauregiko familiak inoiz etzun lortu gorpua etxea egartze bakarrik arropak lortu zituzten. Tarduko hori da. Qué fuerte. Bueno, jendeak sinistuko dago, en plan, koronela dauela hor, bere etxean, ez? Edo... Kurioso, enez inoiz egon herri hortan. Ez, Zuek uste ez joango bez. dute... Zuek uste ez dute espirituak existitzen diela. Nahiago dute espentzetea. Nik ez dara, zu? Nik behin, Bai, batzutan pentsatze baina gero pasatzen nahiago... zer paranormal. Zak, Ez que nahi zer pasa paranormal esan nuke. Zuon etxean entzutu zuz, nik uste bai. aparte de umean egarrez. Nik ez dut zer pasa, ez dut zer okurritu oso paranormal. Nik esan behar dut behin atera nintzalan nire logelatik. Eta ikusi nula pertsona bat salan, eta uste nuntzala nire gurasetako bat. Baina gero berriz ikusi nuntetzago nino. Benetan, eta orain Pertsona en plan beltza o pertsona arropakin taula? Pertsona arropakin. Tarpeatan Ostras. ikusi zenion? Ez, zezegoen bizkarra ematen. Ze Osea, egia sexu. da. Amazan. Emakume bat. Emakume bat. Emakume bat zen. Bai, bai. Eta, simaz. La... Baina, bueno, Inquilina, gero ez beste. zegoen. Eta esan nuen, bueno, ba, hortza Bueno. jarritzera nio joa. Ke patxada! En plan, apa. Gabon. Utziko pasatzen. Zeri pasatzen zu? Ez? Ke batio nahi ez da. Ez. No llamo a nada, Ez da nahi ezer pasatzea. Ez. Lokutu agur. Indazu egui jarrika noiz baiten. Ez. Ez. Kristona respetu amate dite. Bai, nik pila ere. Ez dakit, baina uste dut ez ez. Bazen beste joko bat ola txikitan. Jartzen zegoela bi makil bezala bai. ola gurutzean. Charlie. Hori. Hori bai. Are you here? Hanka gasolan maia. Bueno, ez hasi, emesez, me cago. Ja, ez. Hemen unibertsitatean arrastiko laurek, ez da bola ino. Mordo remate. Imagina zu salten deureratea. Ba, ongi, Bueno, torri. salatze buia bat, kenduka eso gentztu nahi dena. Ai. Bueno, sin más, ta azkena, da Bai. Zumaiako mamua. Zumaian dago Narros jauregia. Bat, bale. Barkatu, Ze- Zarauz da. Zarautza. Ba, barka. Bueno, pues, a ver. Ez. Zarautzen, bai, efectivamente. Barkatu. Zure lagunak ez tetxo oso ondo esan, Bueno, bastante karretela. Ez da, Bai, oso bai. goiaz. Vale, jauregi bat, no? Vale, en 16. mendean, egon zen itxasontzi bat ondoratu intzen, no? Eta orduan salatu zen bakarrik bat, gizon bat. Gizon hori atea zen Zarautzeko kostan, osea, ondartzan, hola bastante zauritua. Eta orduan hartu zuten eta sendatu zuten jauregi hortan. Baina kontua da, azkenian gauzako eta hilintzela. Eta ja hiltzekotan zegoela, hasi zen marmarrean, como que pozoitu india zuen, no sé qué, no sé cuantos, frantsesa zen tipua. Ai, bueno, no que no tiene que ver, pero bueno, frantsesa zen. Eta Garrantzitsua, esana, garrantzitsua. oain nikan entzuten dela, jaroi hortako sala urdinen entzuten dela ahotxe batzuk. Ah, Ke fuerte. Beriak. bai. Jazta hori. Zunitzen entzuten baduzu ezio zer? En plan, zein guzen juten? Jarritu zuen bizitzagaz. Ez. Edo planteau, Nik ez, joatea hortik etxetik. nire miziketan ukatu ingo nuke. Esan, ba, ez ez zer izan. Eta jazta. Ja. Geo, paralizatu ingo nintzen. Eta jitzaketek muituko sofatekan. Edo nagon lekutikan. Ja, nio era jungo nintzen. En plan, Tapauta gorarte. Hori. Eta... He dormido. ez zuek entzuna daukaztue Judith Iralek esantzuna. Bera jun mudatuztan etxe batera. Bai, entzun dut. Eta zer duztan etxarekin erre egintzan edo hil egintziran emakume bat Bertakoak. hiltzan. Bai. Eta gumaten zagon bere lagunarekin etxean, eta entzun zizun sukaldean platerak puskatzen. Zegoen iten streaming bat bezala. Bai. Hori. Eta entzun zen pla! Eta orduan kagatu zen pila bat, Ostras. eta gero juntzen dut zegoen ez zarautxia. Ez terrez. Zero. Eta Bai, gero igual ere zangoikoa edo. esan zuen beste batean zegoela sala, no ez dakit zertan zegoen, eta ba omentzekan hola mueble bat giltza batekin. Eta giltza hasi zela, ta, muitzen pila bat.
Me levanto y me piro. Pues bai, eta hori egintzun, no? Uste torren beste txorin Bai, ez da hor bizi. Hombre, a Hori ver, izango zen, a ver. Etxez atatuko zinen horregatik ane. Etxez atatuko zinen. Bai. Buah, ni eta egite. Etxero si baino harinau, emotea bertako historiala, ia no regondan ta ia hildan patapator. Eta gero ja. Bueno. Bueno, espero ez dagoen, inoiz ez bizitza olako Hori zerbait. da, hori da. Ikusko zuk hor gauian. Itzeita datik. Ez. Zuen etxera estoa. Eta da iten dago hainbeste hotz, horra estoa lainor. Hori egia. Zelan dau zuen etxea, atara zuz trineoak ja. Oie, Julen! Hora indik ez hori urrengo aztan. Eta ditugu vale. mantapotoloak. Vale. Pixkanaka. A ver, ja nikua. Mesedez. Eta hau izan da dana, Gustavo Baiatzue, emo like. Bai, Hari, eskerrik asko. komentario bat. Hori da, @konteixu_podcast. Hori da. Eta hurrengora arte. Urrengo astera arte. Agur! Gaur, gurian, Jode, txori bat. oinen estiloa naska. Konteixu.